Bueno, aktibatu gulantzen digu hiru fase. Lehenengoa da pertsona indartu, ezagut dezala bere ahalmena, nondik datorren, nora jutia nahi duen. Bigarren fase batean lantzen ditugu kompetentzia profesionala, komunikazioa, talde lana, lidergoa, eta hirugarren fasean egiten duguna da garatu prozesua nola sortzen dizen mundu laboralera. Hau da, zelan garatzen ditut kompetentzia batzuk, aurkezpenak egiteko, entrevistak egiteko, ze motatako lanpostuetara juten nahi dut, nola nik presentatzen nahi zen, zein da nire kurrikuluma, zein da nire eskaintza, guzti hori lantzen dugu, bai individualki eta bai talde bezala. Hasiera baten etorri nintzen kuriosidadeagatik. Eta gero ja, entrenu nintzenean zertan prozesuak, gustau jaten asko prozesua eta gustau jaten zelan gaitasunak garatzeko modu diferente bat bezala iruditu jaten eta horregatik jarraitu nagoen aurrera. Bueno, nire helburu igual printzipaletako bat izan zen, lan munduan aritzeko kompetentzia desberdinak nire ganatzeko. Lana bilatzeko beste aukera bat bezala. Aktibatun lehenengo gure burua ezagutzen ibili ginen, eta gero gure burua behin ezagututa hasi ginen gure burua lan merkatuan kokatzen. Eta hori dana dinamika ezberdina jarraituta eta talderan asko bultzatuta. Bueno, landu ditugu tresna desberdinak, norberen burua ezagutu eta lantzeko, eta gero gu lan merkatuan bebai hobeto prestatuta egoteko. Aktibatu fasean lan taldea, nola landu autokandidatura, nola egin aurre elkarrizketei, eta horrelako lanak. Prozesu izaten oso aberatza, zergatik ganazten dira norbanakotikan, bakoitza etortzen da individualki eta irtetzen dira talde bezala. Hau da, hasieran pentsatzen dute nik takaten egoera dela eta nerekin ikusia dakoan zerbait dela, eta ikusten dute besteekin lan eginda, gauzak elkarrekin egin ditzazkegula. Orduan, izaten da aldaketa nahiko importantea norbanakotikan taldera. Prozesua oso ondo. Jendeakin ondo eraman naiz, lan taldeak oso atsegina da, arazorik ez. Prozesu izan da oso praktikua eta dinamika eta talde lan askokin orduan oso eramangarria eta oso aberatza. Prozesua oso dinamikoa izan da eta nahiko progresiboa, hasi gare gure alde personaletik eta gure alde profesionaleraino helduta. Nire burua hobeto saltzea nire kasuan autokandidatura egitakoan eta lan elkarrizketei be nola aurre. Ni personalmente oso baliagarria jatena da hausnarketa mordo bat ditudala gainean eta ni nire buruakiko eta lan merkatuarekiko bai. Eta kurrikuluma landu dugu eta uste dut klase osuak ikusi duela horri bueltatxo bat emun aljakola eta aporta bat duena pentsan gauena baino bastante gehiago dela eta oso interesgarria. Gehien ikustiak nola gai garen gaitasunak lantzeko ez bakarrik formadore baten gidaritzapean, baizik eta talde lanean bebai eta taldean aurrera eraman da prozesu osoa. Langabezian daun norbait askotan egoten da bakarrik eta indargabetuta. Falta zaionari begira, ez daukanari begira. Eta gainera igual ikusten oso murriztu batean norut jo, edo batzutan jakin gabe exactamente norut jo. Eta prozesu honetan balio dio indartzeko, sarea egiteko beste batzuekin, eta askoz ere garbia ikusteko nora jutia nahi du. Bai, uste dut oso programa interesgarria dela eta batez be langabetuak garen ontzat oso baikorra. Bai, uste dut prozesua oso ondo antolatuta eta oso aberazgarria dela. Bai, gomendatu diete lagun batzuei hurrengo fasean parte hartzeko.